Hemen eskaintzen dana da aholkularitza sexologiko profesionala gaztentzat, sexualitatearekin lotutako aholkularitza edo laguntza edo, zer delakoan eskura izatea. Doainik eta, hitz egin ahal izatea. Ze pertsona batzuentzat badaude mutila, badaude neska, badaude jendea, sexualitatearekin lotutako bizipen konkretu batzuk, ez dutela modu eroso batean bizitzen, eta igual ez daukien horekin konpartitu, ez dakit, hemen gaudela. Hemen gaudela, espazio seguru. Hori da, espazio segurua, eta hemen gaudela behar izatekotan arazorik gabe. Telefono bat beba dau, telefonoz itxordu hartzeko, sitia hartzeko, eta bestela hemendik pasa eta zita eskatu. Aukera dago bakarrik etortzeko, bikotean edo gehienez irunaka. Galderak edo partekatzen da kezkak, zalantzak, ez dakit hori da anonimoa, pribatua, eta hemen geratzen da. Hori bermatuta. 10 urte gazte, ez txikitxoa, baina azkenean kontutan eukita sexualitatearekin jaiotzen garela eta sexualitatearekin hilarte daukagula, agian galderak ezberdinak izango dira, obvio, baina galderak edo badauki, sexualitatearekin lotuta. Eta dudak, eta zalantzak, kezkak. Egia da, kartzen da esan galderak batxutan gertatzen dela, galdera dela como eslogan bat, eta galdera horren atzean dago benetako galdera, edo benetako zalantza. Orokorrean, zalantzak edo kezkak egoten dira gehien bat erlazionatuta zelan egiten da hau, zelan egiten da bestea, zer gertatzen da egiten badut, noiz hasi naiz egiten ez dakit zer. Baina gero, nagusiak egiten doazen einean, sartzen da hor agertzen da bikote bat, desioa beste modu batetan bizitzen hasten da, gustatzen zenean beste hori forma gehiago hartzen doa, nire desioak ere bai, kontzientzia alde horretik, sexualitatea bizitzeko modua aldatzen doa. Bai, galdera gehiago lotzen dira harremanekin, zeloekin, kontrola, pizka bate horrelako. Sexualitatea barruan dagoen espektro osoa eta zabala. Identitateak, adierazpen formak, orientazioa, desioak, plaserrak, harremanak, desio horrek nola jartzen duguzan praktikan edo nola partekatzen duguzan. Irisgarritasuna guzti hori indar asko dauka, asko. Eta, klaro, egiten dugu aldoguna eskolatan, heltzen garen lekura. Hau izango zen interesgarria asignatura modua, ikasgai moduan lantzea. Bai, animatu gaztei pasatzen, ez dela lotxak eta ikarak utzi, ze onerako izango da, seguru. Seguru, lasaiago biziko dabi euren sexualitatea, arazori badauki, bestela. Ez, baina behar izatekotan, animauz hemen gaude.